Eibarko txirrindulari elkarteak bere sorreraren mendeurrena ospatuko duen urte honetan zehar antolatuko dituen jarduerak aurkezteko ekitaldia egin zuen asteazkenean ekainaren 10ean. Ekitaldia Koliseo Antzokian egin zen Maider Aranberri kazetariak eta Jesus Gutierrez historialariak gidatuta. Eta klubeko eta erakundeetako ordezkariak eta txirrindularitzaren munduko pertsona ezagun asko bertaratu ziren. Niretzako izugarrizko ohore da elkarte honen presidente izatea. Batez ere momentu berezi honetan, mendeurrena. Mende bat, errez esaten da, baina 100 urtetan gauza asko gertatu dira. Ekitaldi honetarako atera dugun kartelan oso garbi ikusi leike, iragana eta oraina. Baina beti etorkizunera begira. Eibarko txirrindulari elkarteak, Gipuzkoako lehen lizentzia duenak, Euskal Erakundeen onespena jaso zuen. Arantzazu Rojo, kirol saileko nazioartekotzea aholkulariak, Eusko Jaurlaritza ordezkatu zuen. Eta Roberto Ramajo kirol zuzendariak, Gipuzkoako Foru Aldundia. Jon Iraola, Eibarko alkateak, elkarteak azken mendean garatu diren txirrindularitza proba nagusietako batzuen antolatzaile eta kasu askotan sortzaile gisa egindako lana goraipatu zuen, hirian egindako lan dinamizatzaile eta sozializatzailearekin batera. Hore handia da gaur zuokin guztiokin egotia Eibarko txirrindulari elkartearen mendeurrenaren aurkezpenean. 100 urte, erraz esaten da, baina kopuru horren atzian, 100 urteko dedikazioa, esfortzua eta konpromisoa dago. Milaka kilometro daude, lasterketa pilo bat, lan isileko ordu pila bat, eta batez be, pertsona asko, klub hau onaino iristen lagundu dutenak. Zuei esker, eibartarren belaunaldi desberdinek txirrindularitza praktikatu, bizi eta sentitu ahal izan dute. Zuei esker, gainera, Eibarko hiriaren izena errepide mendate eta lehiaketa askotan egonda presente urte hauetan guztietan. Ekitaldian, Eibarko txirrindulari elkartearen 100 urteko ibilbidearen laburpen bideo bat proiektatu zen, GAC bizikleta fabrikaren eskutik sortu zenetik gaur arte. Denbora honetan garai handiak bizi ditu, adibidez Eibarko bizikleta proba nazional nagusia zenean. Eta baita une kritikoak ere, 70ko hamarkadaren erdialdean bezala desagertzeko zorian egon zenean. Erakundea, gaur egun, proiektu sendoa eta ezin hobeto egituratua da. Horretaz guztiaz hitz egin zuen Jose Aranberrik. Presidente ohia eta elkartearen kide beteranoena, Aranberrik bizitza osoa eman du erakundearen zerbitzura. Eskerrak bihotzetik, hemen zarien guztieri, batzuek hor, armailetan ero butaketan, beste batzuek, hemen, gure aldamenean, goizean, baina danok seguru ez, dudari bez, guri laguntzen halako egun zoragarri eta berezian. Caminando en línea recta no puede uno llegar muy lejos. Escribía el francés Antoine de Saint-Exupéry en su obra mundialmente conocida como es El Principito. Y de eso el club ciclista eibarrés sabe mucho. Tiene mucha experiencia, pues durante los últimos años, los últimos 100 años, ha tenido que transcurrir por carreteras sinuosas, sorteando y superando con satisfacción y con éxito dificultades y complicaciones. Mendeurrenaren urtean programatutako ekitaldi guztiak iragarriko dituen kartela ezagutzera eman zen, baita mendeurrenaren omenezko logotipoa ere. Klubaren agendan lasterketa tradizionalak mantentzen dira, horien artean Valentziaga Oroitzarrea edo emakumezkoen Eibar hiria sari nagusia. Baita ezinbesteko beste hitzordu batzuk ere, hala nola pedalaren eguna edo txistorraren eguna. Baina urtengoa zabalagoa izango da. Datorren denboraldian zehar, oroitzapenezko hitzaldiak antolatuko dira, eta erakundearen historiako unerik esanguratsuenak gogora ekarriko dituen argazki erakusketa bat egingo da portalean. Ekitaldia amaitzeko oroigarri bat eman zitzaien urtean zehar Eibarko txirrindulari elkartearen ekimenekin aktiboki kolaboratzen duten pertsona eta erakundei. Hasiera eman zitzaion horrela, bizi eta hunkigarria izango den mendeurrenaren denboraldiari.